Bideo honetan, bi irudiren azaleren kalkuloen adibideak azaltzen dira. Lehenengo irudia, karratu bat izango da. Karratu bat, alde guztiak berdinak dituen laukia da. Azalera kalkulatzeko, gogoratu dezagun azalera irudiaren barnean gelditzen den neurri hori dela, aldea, bideraldea kalkulatu behar dugu. Edo, berdina dena, aldea berbi. Demagon, 5 metroko aldea duen karratua dugula. Beraz, karratuaren azalera, 5 bider 5, 25 metro kuadro izango dira. Oso garrantzitsua da azalerak kalkulatzen ditugunean, emaitza neurri kuadrotan ematen dela gogoratzea. Lauki zuzenaren kalkulari dagokionez, kontuan izan dezagun, karratuaren oso irudiantzekoa dila. Ezberdintasun bakarra da, biderkatuko ditugun aldeek neurri ezberdina izango dutela. Demagun, B, oinarria 7 dela eta A, altuera 4, honen azalera 7 bider 4, 28 metro kuadro izango dira.